Apirilaren 13tik maiatzaren 4 matrikulazio kanpaina hasiko da aurreskoletan eta 25-26 urteetan jaio diren umeen familiei bidali diegu eskutiz bat azalduaz Errentibian dagoen eskaintzan hitza. Kasu honetan gaurko egunean Goialde eta Uztarriko aurreskolen berri eman dugu. Esan bezala matrikulazio kanpaina apirilaren 13tik maiatzaren 4 bitarte bada, bioak lehenago egingo dira, bai? Kontuan hartuta gaztesanduko partean daudela, ate irekiak eta konbidatzen ditugu herritarrak ala nahi badute ezagutu dezaten bertatik bertara bi aurreskola hauek, bai? Uztarriren kasuan ate irekiak egingo dira, martxoaren 25 eta apirilaren 16an, arratsaldeko 4 aurrera, itzorduarekin, eta Goialderen kasuan martxoaren 26an, berdin itzorduarekin egingo dira. Eta esan bezala izen ematea apirilaren 13tik maiatzaren 4 bitarte egin ahalko da. Izen ematea egiteko bi aukera egongo dira, bai alde batetik presentzialki egin ahal izango da aurreskoletan bertan. Bai, Uztarriren kasuan, goizeko 9:00tik 11:00etara, eta arratsaldeko 2:00-4:00etara. Bai, eta Goialderen kasuan, presentzialki izena eman nahi bada, apirilaren 13tik maiatzaren 4 gaueko 12:00-tik 1:00. Eta beste aukera bada ere, aukera telematikoa. Pentsa horrean jasua duzuen aurreskola.eus helbidea. Aurreskola jakitun bezala badaukate erratio bat edo bat urte bitarteko 8 haur dituzte gehienez, eta bat 2 urteko gelan berriz 13ko erratioa dago. Bai, aurreskolen kasuan bai Uztarrin eta baita Goialden bi hezitzaile daude etengabe aurrekin eta beraiekin egiten dute, bai jan ematea eta lotaraztea, eta azpimarratzea igual hezitzaileak etengabeko formakuntzan egoten direla. Uztarrin adibidez 5 gela ditugu, 3 gela bat bikoak eta 2 0 batekoak, belargunea dakagu eta sukaldaria dakagu, propioa. Hortan egiten du janaria eta gure desberdintasuna da, gela ez da hola, etxetik ekartzen da janaria, eta patioa badugu, eta 2 gela ditugu, 0 bateko bat eta bat 2 urteko beste bat. Giro familia artekoa eta txikitsua da.